Maiten Aurreta Bizkaia da lehenengo hizlaria, 2004tik garatzaileen lanetan ibilia da eta 2014tik Eskura Mobaileko kidea. Bertan, garapen eta ikerketa lanak egiten ditu. Maitenak ekonomia sozial eraldatzailean dabiltzan kooperatiba teknologikoen beharretatik sortzen den TEC-sarea aurkeztuko digu. Eskerrik asko. Bueno, kaixo egunon, eskerrik asko tortzeagatikan eta aukera hau emateagatikan TEC-seri. Bueno, pixkat kontatuko izuet, orain arte Eskurak nola, gure esperientzia propiotikan, nola egin duen lan urte hauetan. Eta, Eskura enpresa kooperatiba txikia izanik, azkenean gure kasuan espezializazioa izan da gure helburua, ez? Espezializazio horrek egin digu gure lanean sinistea, guk dakiguna gehiago ezagutuz, azkenean segurtasuna eta ziurtasuna eman digu, ez? Eta horrek azkenen gure lan egiteko moduan konfidantza eman digu. Baina, karo, espezializazio horrek zekartzen du azkenean alor bat bakarrikan ezagutzen dezu ondo eta guk ere hori nahi dugu, ez? Guk gurean ondo lan egitea, ondo ezagutu eta horrek ekartzen gaitu beste kooperatiba o beste entitateekin elkarlanak sortzea bultzatu gaitu horrek. Azkenean, proiektuei erantzuteko, guk, ez dut esan, baina guk aplikazio mugikorrak egiten ditugu, eta guk gure alorra da aplikazioa. Adibidez, zerbitzari lanak ez ditugu egiten, baina aplikazio batek beti behar du zerbitzaria edo beti behar du elektronika bat, ez, edo. Eta, horretarako gu beti elkarlana egin dugu, guk aplikazioak egiten ditugu, hori ongi egiten dugula uste dugu, eta azkenean beste lan guztiak egin genezake, baina guk egiten hasten balin bagea denbora gehiago tardatuko dugu, azkenean denbora hori gure lana da baita ere, gure dirua da, orduan zeo beto besteekin elkarlanean proiektuak bultzatu, ez? Horretarako ditugu beste kooperatiba batzuk, zerbitzari lanetan edo elektronikan, eta denon artean proiektuak aurrera ateratzen ditugu. Azkenean, orain arte, erlazio horiek naturalki sortu ditugu, bai gertutasunagatikan, igual espazioa konpartitzen degulako, azkenean arrasaten daukagu ofizina bat, eta bestea horereta, azkenean horko enpresekin lan egin dugu, naturalki, bai gertutasunagatikan edo bai adiskidetasonagatikan, ez? Bide honetan, ezagutu dugun jendea, bide lagun izan dugu, eta horiekin egin dugu proiektuen lana, ez? Gerorek beti izan dugu argi gure lan egiteko modua alden neurrian teknologia libreak erabiliko ditugula. Azkenean horrek ematen baitugu gure askatasuna, ez? Baitare, azkenen enpresa txikia izanek, lizentziak eta ezakiz azkenen baitare, askatasun hori oso importantea da guretzako. Eta saiatzen gea gure sare hori, Eskurak daukan sare hori baitare hor inguruan ibiltzea. Eta, gure baliabide, pixkat irakurrikot parrafau, gure baliabide teknologikoak jabe izanik, gure gaitasun kolektiboen guztiz jakitun izanik eta jakintzak modu librean trukatuta, bide komunean egin ahal izango dugu aurrera burujabetza teknologiko dut. Pixkat hori izan da gure bidea orain artekoa, ez? Orain arteko bide honetan, aurkitu ditugun harriko eskor batzuk komentatuko izkizuet ze arazo ikusi ditugun, enpresa txikia izanik edo gure lan egiteko moduagatikan, edo, pixka bat esplikatuko izuet ze arazo topatu ditugun bidean urte hauetan, ez? Hasieran, proiektu txikia ginen, ez, Eskura sortu zanean, ez ginen ez dara usartzen proiektu handiagotara juten, ez? Azkenin beldurrak edo, pixkat hasieran proiektu txikiak, prototipoak, edo inkluso beste enpresen subkontrataziotikan, ez? Beste enpresek eskatzen ziguten lana, edo dena delakoak gauzatzen genituen, ez? Baina, urteen arabera, azkenen gure jakintza eta gure baliabideak ezagutu ditugu, ikusi dugu ongi egiten ditugula, eta, pixka bat proiektu interesgarriagoak hartzeko aukera izan dugu, ez? Eta azkenen beldur horiek galdu, eta gure konfiantza ere indugu urte hauetan. Orduan, baino ikusten dugu gehiagora ere iritsi gaitezkela. Gauza da, proiektu handien sarbidera oso zaila egiten zaigula. Ze hemen badaude, zentru teknologiko handiak, enpresa handiak beti, norbanakoari eta bezeroei edo instituzioei beti konfiantza gehiago ematen dietela. Azkenean, hemen badaude Euskal Herrian zentro teknologikoak, azkenean prensan daude ia egunero, eta, horiek ematu konfiantza gehiago ematen dutela, ez?
baina azkenean guk beraientzako lan egin izan dugu, proiektu batzuetan, baina erreferentziatasuna azkenen beraiek eramaten duten, naiz eta gu proiektuaren barne izan, ez? Esperientzia honek baita ere eraman gaitu ikustera gu beraiekin lan egin dugun hauetan, azkenean ez garela beraiek jakintzan, zenbakian eta tamainan diferentzia asko dago, baina jakintzan ez daukagu bate enbidiatu beharrik beraiei, ez? Ikusten dugu guk inkluso guri kontratatzen gaituztela espezializazioagatikan. Azkenean beraiek lan asko egiten dute enpresa txikiekin eta ikusten dugu hori guri balorean jartzen gaituela, ez? Baina beti guri hori invisibilizatzen gaitu, eta azkenean proiektu handitako zati txiki bat ematen digute, baina kudeaketa guztia eta azkenin beraiek dira, hain handiak dira, diru laguntzak eta proiektuen kudeaketa beraiek eramaten dute, baina gehienetan lan gehiena enpresa txikiek egiten dutela. Hala ere, gaur egun arazo handienetako bat baita ere gaiez aldatuta ikusten dugu hemen bultzatzen ari dan ekintzailetza eredua oso arriskutsua dela. Ikusten dugu hemen oso modan jarri dela orain startup eredua, ikusten dugu azkenan horrek jolasten duela asko ekintzaile berri batekin, bere ilusioarekin, sartzen diote baita ere inbersoren munduan eta hori dana, eta hori ikusten dugu guk oso arriskutsua. Gu eskuratikan aukera eduki dugu olako lau proiektukin lan egitea, lau startupekin. Gaur egun esan dezakegu, aste honetan enteratu gea laugarrena ere itxi egin duela, jende gaztea, ilusioarekin, azkenean kriston inbertsioa eman dute, bai familiari dirua eskatuz, beraiek, azkenean urteak hor, inbersoren bila, azkenean proiektua azten dute, azkenean beraien helburu bakarra da inbertsioa lortzea, eta azkenean bukatzen dute itxita. Guk lau proiektukin egin dugu lan, lauak itxita daude, eta esan behar dut lauak daukatgula faktura bat zorretan gurekin. Orduan, eredu hau nola daramatza, ez? Azkenean, ez dakit, erreflexio bat egin behar dugunek uste baita ere, orain sortzeragoaz teksto horretatik, ez? Eta guri hori ikusi gaitu kompetentziak, azkenean ikusten dugu eredu honek, startupen eredua, dagoela oso basatuta kompetentzian. Kompetentzia azkenean da, nik sortu nahi dut proiektu hau, eta hau da kristona izango da, ezakize, kompetentzia dago, eta honek bultzatzen du guztiz kompetentzi ambito hori, ez? Eta guk kompetentzia beste betaurreko batzukin ikusten dugu, ez? Eskuratikan eta baita tek sortzeragoa zen entitateen baitan. Azkenen kompetentzia guretzako ez da kompetentzia. Guk, denak gera enpresa teknologikoak, baino bata bestearekin elkarlanean azkenean lagundu iten gea. Azkenean, 4 begik 2 baino gehiago ikusten dute, 6 begik 4 baino gehiago ikusten dute, eta azkenean proiektuak aberasgarriagoak denak bukatzen dugu irabazten, eta egia esan esperientzia oso politak izaten dira, ez? Gainera, proiektu batean denentzako lekuare badago, alor asko ditu proiektu batek, eta azkenean denen artean, ez? Hori xe. Gerore beste eskuraren beste puntu importante bat, eskurak 2 emakumek sortu zuten teknologiak daukan genero maskulinizatu honetan, eta hori guretzako azkenean bai izan dela oso garrantzitsua, ez? Eta eskuraren ardatz garrantzitsu bada emakumearena. Azkenean nahi deguna da bisibilizatu baita ere emakumeak teknologian bagabiltzala, eta, oraintxe bertan eskurak 2 emakumek sortu zuten, eta oraintxe gaude 3, eta 2 gizonezko. Orduan, gu beti saiatuko gera emakumeren garrantzia enpresa barruan ere hor izaten, ez? Eta, nondikan sortzen da Tex, hau izan da eskurak pixka eta eukiduen ibilbidea, ez? Eta Tex azkenean sortu da azkenean ez da kasualidade sortzen, ez? Ekonomia sozialera aldatzailean eta teknologia libreak sustatzen gabiltzan zenbait kooperatiba teknologikoren elkarlanetik sortu da. Azkenen behar komunak ditugu, beti berdinak elkartzen ginen, eta azkenean zergatik ez sortu entitate bat edo elkarte edo zerbait ez, talde bat hori dana lan egiteko modu hori bultzatuko duena, ez? Ekainean presentatu genuen Tex, horeretako merkatu zarren, eta egia esan harrera oso ona eukizun, jende pila bat etorri zan. Eta bertan egin genitun dinamika batzutatik, ikusteko bakoitzak ze behar ditun eta ze behar izan daitezken komunak.
Egia esan, behar asko atera ziren danon artean, komunak ziranak, adibidez irakurriko ditut. Proiektu edo laguntza handietara sarbidea, azkenean jendeak esaten zuen, proiektu europarretara, guk ez daukagu sarbide erresik, azkenean bai, hemen dauden zentro teknologikoak eta oso errez daukate hori egitea, baina guk, igual denen artean, igual sartu gaitezke proiektu horietan. Finantziazio laguntzak, askotan kooperatiba txikiak edo enpresa txikietan arazo handiena finantziazioa da. Hor, elkarlanean igual jorratu daiteken lan badala. Produktu hardware berriak sortzeko laguntza ere ateratzen zen, proiektuen komunikaziorako laguntzak, bideo edo eta baliabide batzuk sortzea elkarlanean, eremu fisikoaren elkarbanatzea, ez bakarriko gurkin batera goaz eta hor gaude 5 enpresa, sino que igual ofizina komun bat hartu denon artean, edo hori ere elkarbanatu, ez? Zerbitzuak partekatzea, adibidez zerbitzariak, zergatik uki behar du bakoitzak bere zerbitzaria edo bere interneta edo sareak, ez? Garapen eta prototiporako materiala elkarbanatzea, denboraren baitan jakintza elkarbanatzea. Azkenen montatzen baitugu formakuntza egunak edo, izan daiteke pertsona honek daki gai honetaz, egingo dugu egun batean, goiz bat, formakuntza goiza, zergatik ez, beste enpresak behar berdinak balin badituzte, formakuntza hori ez, elkarbanatu baitare. Denboraren truke edo, hori atera zan. Esparru ezberdinetako formakuntza, big data, adibidez, big datan, edo machine learning, edo LPO, adibidez, abokatu batzuk edo balin badaude sarean, teknologikoak, zergatik ez, legearen baitan baitare formakuntza batzuk. Eta gero importantenetako ateratzen perfil jakin batzutako beharra, azkenen guk oso teknologikoak, oso espezializatuak izanik, gure arazo handinetako bat bai eskura eta baita parte hartu genuen beste kiden artean zan, perfil teknologikoak lortzearen aukera. Azkenen guk enpresa txikia izanik egia da, ematen digula aukera beti teknologian azkeneko teknologietan egoten, eta horrek perfilak bilatzeko garaian oso zaila egiten zaigu. Eta nola egin, perfilak lortzeko, igual ateratzen zan ideia bat, lanpoltsa bat egitea edo dena delakoa. Eta gero ere eskatzen zen, igual aplikazio libreak eta dauden, software libreko aplikazioen katalogo bat, azkenean asko hitz egiten da, baina, zeintzuk dira katalogo bat egin, eta denon eskura egotea, hori. Hori egintzen erreflexiorita gero, guztion ideiak bateratu eta dinamika gehiagoren ostean garrantzizko 2 proiektu identifikatu ziren texetikan. Bat esan dudan alenotikan dala lanpoltsa, azkenean lanpoltsa sortzea, enpresa zerrenda bat osatu, ikusi ze pertsona dauden enpresa bakoitzean, pertsona bakoitzak ze jasotzen duen, zer ezagutzen duen, eta, lanpoltsa hori bai izan daiteke, enpresa batek behar balin badu momentu honetan, lankarga bat balin badaukalako, naizta kompetentzia izan ondokoa, zergatik ez deskargatu horretan, azkenean elkarlan horretan, interesgarria ikusten dugu. Gero baita ere ikusten dugu lanpoltsa hau, eta baita tex ere, formazio zentrotan ezagutarazi, azkenean formakuntza hauek, praktikak eta formakuntza zentrotako ikasleak, praktikak baita ere igual gure enpresetan egin ditzazketelako, bisibilizatzen badugu tex, pixka bat lan zentroetan gurekin konta dezaten, Beste puntu aterazana proiektua jorratzeko, bizantzan tex eskola, leheno komentatu duguna, azkenean formakuntza komunak egitea. Guk orain nahi dugu ikasi, ez dakit, Larabilen zerbait, guk hori ez dugu jorratzen, baina ikasi nahi dugu, ez? Ez dakiz enpresakoak dago prest egiteko formakuntza hau, eta, animatzen diranak, egiten da formakuntza bat, eta, formakuntzak izan daitezke azkenean, daukagun enpresa eta pertsonen jakintzaren arabera. Azkenean geoz eta gehiago, geoz eta arlo gehiago jorratu ditzazkegu, ez? Gutako askok behar oso antzekoak partekatu ditugu, argi gelditu zen bezala, sektore barnean izaera berezia izan nahi duen ekonomia sozialaren markoa eta burujabetza teknologikaren perspektiba anitz batekin lan egin nahi duen sujetu bat sortzeko aukera ikusi dugu.
Esan bezala, denak izan geha ekonomia sozialean ibili geanak, teknologia burujabetza, teknologia libreak, sujetu hori sortzeko, ez. Eta, sare hori zabaldu nahi dugu, gure lan egiteko modua duten beste enpresak ezagutu nahi ditugu eta baliabideak handitzeko eta soluzio aberasgarriak sortu ahal izateko. Eta enpresa handien ainako erreferentzialtasuna izatera iritsi daitekeen sujetoa izatera ere sinisten dugu. Azkenean presentzia bat lortzen badugu, agian beste zentro teknologiko, hori ja da, hemendik urte batzuta lortzen badugu izango litzake, enpresa handien mailara iristen bagea erreferentziatasunean, Eta nola sortu nahi dugu harreman sare hau, ez? Gure hemen 3 ekintza mota ikusten ditugu, 3 lotuta daude bata bestearekin, dirala divulgazioa. Divulgazioa da azkenean sujetoa divulgatzeko, indetzazkegu aurkezpenak, gaurkoa bezala, edo inkluso hain arrotzak egiten zaien jendeari ez, kontzeptu asko, burujabetza teknologiko egual hemen gaudena pixkatu lertzen dugu, ez? Baina igual kanpora begira edo teknologikoko kontzeptuak diranak, horren baitan bideoak egin, bideoak beti hobetu lertzen dira, ez? Pixkat sortu material bat, ez? Aurkezpenak eta informazio guzti hori helarazteko. Gero beste ekintza batzuk ikuste ditugu formazioak, sujetua bera formatu, formakuntzak eginez, sujetua bera formatzen dugu. Geroz eta formazio gehiago egon, sujetua ere beti aberasgarriago izango da. Teknologia libreak zabaltzeko aukera ezin hobea ikusten dugu formazio bitartez, eta beste alde batetik formazioak gure behar nagusi bati erantzutera iritsi daiteke. Azkenen beharrezkoak ditugun perfil horiek, ezi ditzazkegula. Azkenean guk behar balin badugu lenguai jakin bateko garatzaile bat, eskura bezala, zergatik ez formatu pertsona bat, horretan. Adibidez, guk azkeneko 2 pertsonak sartu direnak eskuran, aposture egin dugu, formatu inditugu. Azkenean, apostu bezala, ikusi dugulako gure bidea hori dela, guk formatu behar ditugula, ze kanpo formazioan ez dagola aukera hori. Gero beste ekintza mota azkenean, eta garrantzitsuenetakoa izango da produkzioak, gure artean, tekst osatzen dugun entitateen artean sortzen diran produkzioak. Azkenean sujetoa bera indartuko duen ekintza bat da hau, ez? Teksten sarean dauden enpresa proiektuak ezagutu eta bakoitzaren indargune eta aholguneak ezagutuz, elkarlanak sortzea da gure helburu nagusitako bat, ez? Gure sarean baitan sortzen diren proiektuak geroz eta aberasgarriak eta pontetegoak izan daitezen. Guk gure arteko lanak bisibilizatzen baditugu baitare, azkenean sujetua berare lehenengo ekintzara nijoa ez, divulgatzera goaz. Divulgazio hori, formakuntza bitartez baitare sujetua aberasten da eta indartzen da, eta horrek azkenean produkzioak gero eta handiagoak izatera iritsi daitezke. Horregatik azkenean 3 sujetuak lotuta daude, ez, erreprodukzio zirkular horretan. Eta, tekstetik zer ikusiarazi nahi dugu, gure pixkate diskurtsoa edo, guke teknologia burujabetzan, barruan, hor ikusten dugu, ekonomia sozial eraldatzailea eta teknologia libreak, baina guk teknologia libreak beharrezkoak ikusten ditugu ekonomia sozial eraldatzailea erekin, bata besteari gabe ez dugu ulertzen, ez? Azkenean beste enpresa edo beste harremantze modu edo eredu berriak sortuz, ez? Teknologia burujabetza estrategikoa da guretzako, baina osotasun ideologiko eta politiko baten barruan. Guk eta teknologia libreak elkartzea ulertzen dugu, biak direlako beharrezkoak, ez? Teknologia burujabetza modu integral batean ulertzeko. Azkenean honek teknologia libreak bisibilizatzeko beharra ikusten dugun ez teksten bitartez hori oso posible ikusten dugu eta teknologia libreen erabilpena geroz eta komunagoa izatea nahi dugu, bai norbanakotan eta batez ere enpresa barruetan, teknologia libreak erabiltze hori. Baina inoiz ez ahaztuta ekonomia sozial eraldatzailea, ez. Beste puntu fuerte bat bisibilizatu nahi duguna, baina hau ez dugu egin nahi modu zehatz batean eta hildo bat jarrita dela emakumearen papera. Ez dugu lan hildo estrategiko bat jarri nahi honi, baizik eta nahi dugu jarri transversal moduan. Azkenean, gaur ninagon bezala hemen teknologia, tekst aurkezten, emakume bat, hola bisibilizatu ez, emakumearen papera. Ikusi baitare, bilatu emakume referenteak eta hoiei bisibilizazioa eman,
eta lan hori gure baino ez hartu lan estrategiko bat bezala sinoke transversala izatea. Guk eskuratikan baitare eukidegun esperientzagatikan guk eman izan ditugu robotikako klaseak ikastoletan, eta ikusten dugu 12 urtera arte neskak mutilak bezala oso motibatuta daudela teknologiarekin, robotikako klasetan paretsu, baino iristen da puntu bat, ikusi dugu guk behintzat 12 urtekin interes hori galtzen dela, eta nahi dugu ikusi zer dan ez, eramaten diona neskatxa bati, bai magisteritza edo feminizatuago dauden beste bide batzuk hartzen, eta ez ingenieri bat. Texetikan ere saiatuko gera pixka bat egiten hor ikerketa bat, ber zer dan ez, zer egiten duena sektore hau han maskulinizatua. Eta, bakarrik esan, hemendikan, gonbidatuta zaudetela, Texen parte hartzera, egia esan, aurkeztu gerunean, ez ziren bakarrik enpresa teknologikoak etorri ziren baitare hezkuntzan dauden ikastolak eta zentroak etorri ziren eskolak, eta hori ere oso garrantzitsua ikusten dugu, eskoletan burujabetza teknologikoa sustatzen baldin badugu, azkenean etorkizunaren papera handi bat ere egin daukagula. Orduan, eskua luzatzen dizuet, bai enpresa teknologikoi, baina baita hezkuntzan, edo zuek ikusten baizu zuen enpresan, hemen paper badaukazuela baita ere, aurrera. Txoin, a ber. Norbaitek galderarik baldin badu, maite nahi zuzentzeko. Ez dana argi utzi duzu. Ni badauka galdera bat. Texarea zabaldua dago Euskal Herri guztira, nahi duenak nora jo behar du. Egia esan, ekainean aurkeztu zen estu bada, oso hasieretan dago, baina bai gurekin harremanetan jarri, emango dugu kontaktu bakri batzuek zabaltzeko, eta bai, zabalduta dago Euskal Herri guztira, oraingoz nahi dugu Euskal Herri iparralde dena hartuta. Zan edo interesa daukan edo zein norbanako edo enpresak zuekin harremanetan jarri daiteke. Bai, noski. Ez dago baldintzarik badago? Oraingoz ez ditugu, ez dira gongo ezakitez. Oso berria, egia esan oraindikan baitare sortzen ari gea eta asko definitu beharko dugu baitare. Ez badago beste galderarik, eskerrik asko Maitena eta